Hasieran, hobia baino ez zen, ikaragarri atsegin genuen gure garagardoa egitea. Baina ikusi genuen jendeari gustatu egiten zitzaiola, ondo moldatzen ginela, eta pentsatu genuen, eta zerbait sortzen badugu? Egia esan gauza ederra da atsegin duzunetik bizitzea. Gogoan dut zerbait sortzea serio hitz egin genuen eguna. Garagardo berria atera genuen eta Jonek emozioaz beteta jaiki eta esan zuen: "Inoiz dastatu dudan garagardorik onena da." Hasieran motivazioz gainezka zaude, baina ohartzen zara menderatzen ez dituzun mila kontu daudela. Gauza bat da garagardoa egitea eta oso bestelakoa negozioak egitea. Bideragarritasun plana zer den arrastorik ere ez genuen, eta negozioa abiatzeko beharrezko tramitez ere ez. Ez genekien sozietate mugatua ala kooperatiba sortu, zein diru laguntza eskatu, kontratuak nola egin, zenbakiak nola kalkulatu. Eta finantzaketa. Zure proiektuan sinesten dutenean askoz errazagoa da beti. Tira, ideia onak genituen, baina ez genekien errentagarri nola bihurtu. Orduan, ohartzen zara norbait behar duzula, menderatzen ez dituzun kontuetan lehen unetik aholkatuko zaituen norbait. Bai, oso une garrantzitsua da eta gazte-enpresari esker hasiera hasieratik dena ondo lotuta eduki dugu. Eta negozioa abian dagoenean, errentagarri izaten jarraitzeko gakoak ematen dizkizute. Eta horrela, guk benetan egiten dakiguna egin dezakegu, garagardoa. Informa zaitez gazteenpresa.org-en edo Laboral Kutxan.